Eta otsoa? Otsoak ehizan zebilela, bete zuen bere lur-uzpe edo leizea hariz, erbikiz eta mozkiz. Eta bazeukan zer jan egun askotan. Usainera hurreratu zitzaion. Azeria leize hurrera eta kanpotik edo sarreratik diotso otsoari. Nire jaun prestua, egun asko da elkar ikusi ez dugula, hargatik natorkizu gaur egitera ikustamen edo bisitatxo bat. Bestetik nire sabeleko hustasunak egun askotako jan ezak nauka aginte gabe. Uste dut errukituko zarela nitaz, baduzu hor zer eman zure kalte ezagutu gabe. Igarri zion otsoak zer zerabilen azeriak, eta diotsa barrunbetik. Asko jakin gaiztoa, guztiak ezagutzen haute, ken hadi hortik, ez hator hi nire onez, atera nahi nauk hemendik, gero harrapatzeko isilik nire janaria, bila zakal persitar horrek. Nahi dek inoren mahaian jarri, galanki bazkaldu eta biharrik egin ez? Azeriak irten zuen buruz behera eta erreneguz, eta dio. Otso zeken eta prestu eza, gogoango didak niri zer jan ematea ukatua. Joan zen basoan ardiak zaintzen zegoen mutil batengana eta esaten dio. Artzaina, ze sari edo aloger emango didazu agertzen badizut non dagoen ezkutaturik otso zure etsai handia? Harrapatu edo hilko duzu txitaz erraz.